up and you're feeling down. Life is not too easy, but you need to keep your faith. Work it out, do it from the heart. Pushing on is up to you right now. It's time to start. Sometimes you feel alone. Sometimes you feel absorbed by yourself. Gotta get drowned. Sometimes you feel alone. Sometimes you feel absorbed by yourself. Gotta get drowned. Egunon guztioi, hemen txegara Donostian, Donostiako banderaren bigarren jardunaldia hastear da. Ordula orden emakumeak hortxe lanean hasteko eta 12 gizonezkoen txandak izango ditugu, kontsolazio txanda lehenengoz, eta gero ohorezko txanda banderaren leian Jaun Andreok 119 gizonezkoentzat eta emakumeentzat 7garrena eta leia zabalik batipat emakumeen mailan. Gizonezkoen estropadari dagokionez badakizue lehen jardunaldian, Bermeotarrek, Bermeo Urdaibaik errenta ederra lortu zuela 10 segundu, baina hori errenta ona izan arren dena ez dago erabakita eta gaur hemen nagusitasun hori birkonfirmatu, baieztatu egin beharko dute Salsamendiren gizonek eta aurkari asko. Lehenik eta behingoz emakumeen estropadarekin hasiko gara. Hemen txeduzu estropada eremua eta horretaz lehen galdera gure adituari beti bezala asko komentatu dugu. Olatua behar zirela hemen aldaketa izateko, garaipena garestitzeko favoritoei, baina gaur olatua handirik ez, haize handirik ere ez momentuz, eta itsasoa nahiko bare ikusiko dugu. Hemendik ordu talaurdenera batipat gizonezkoen leian nola dagoen, emakumeen jardunaldiari begira ez dirudi aldaketa ikaragarria izango dugunik. Baina hori bai, emakumeen leian 3 hautagai banderaren bila, San Juanek errentatxoa bai, baina Ibaika hortxe da, segundu batera Zumaia 4 segundutan da, eta benetan ikusgarria izan daiteke emakumeen bigarren jardunaldia. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Zer diozu ba, emozio ikaragarria, kai aldean somatu dugu hori, protagonisten aurpegia ikusita bakarrik antzematen zen, ze tentsioa, ze egonezina, nolako korapilua hor, zabelean, baina, bueno, estropaderemua ikusita, saleilen informazio eman behar diegu, Ibon. Bai, bueno, tentsioa eta nabarmena, gogoan dut orain txertan, Salsamendiren aurpegia, Nagore Osororena, San Juan darrena, eta, haukontxako bigarren jardunaldia da, eta hemen gauzak ez dira inundik ere erabaki, batez ere emakumeen lehia zabali dago, eta gizonen kasuan ere, 10 segunduko aldea du Bermeok, baina pasaren astean hau izan ezagurtu genuen, alegia hemen 118 ediziotan denetik gertatu dela, eta gaur ere ikusgai dago oraindik Bermeok ez baitu eraman. Giroari buruz, Mikel, esan dezagun eguraldi leuna, urgaina eta ikusten da arraunerako giro gozoa dago, urak buelta eman du, ura berantz doa, horrek, alegia korronteak ura berak egiten ikusten dut, kanpoko kaleak hobeak egiten dituela, baina mareak ere hiltzen ari dira, ez dira pasaden astekoak edo asteazkenekoak, ostegunekoak, eta ikusgai geratzen zaiguna haizearen joera. Momentuz, herriko haizea, hego haizea daukagu, askorik ez, iragarria dago, aldaketa hori noiz gertatzen den, baina gaur muturreko girorik behintzat ez da izango. Horari gara ikusten, estropada eremua, emakumeen lana, itxas 1000 biluze 1329 metroko luzeak, 2768 guztira, eta gero gizonek 3 itxas 1000 beti bezala, 5556 metro, eta itxaso zabalean lan handia. Zara Gandara izan dugu gaurko honetan aurreko igandean bezalaxe, udaletxean, han izan da sosketa, eta horren berri emango digu, gero protagonisten bila
txalupan sartu eta hurbiletik jarraitzeko ardura izango dugu eta berehala joango da eginkizun horretara. Egunon, Sara, zemuz joan da sosketa garai hori? Baita zuri ere, Mikel eta Ibon eta ikusentzuleak, egia esan, goizean goiz hasi da lana hor Donostiako udaletxean, 9:30 egin dute nesken kale sosketa zerekarri duen sosketa horrek, lehendabiziko kaletik Zumaia arituko dela, bigarrenetik Ibaika, San Juan hirugarrenetik eta laugarrenetik Orio. Ordu erdik geroago, goizeko 10:00 Mutilen kale sosketa egin dute, lehen txandan arituko diren traineruei dagokienez, Kabo arituko da lehendabiziko kaletik, Portugalete bigarrenetik Donostiarra hirugarrenetik eta laugarrenetik San Juan arituko da, eta ohorezko txandan gaur lehiatuko diren traineruei dagokienez, lehendabiziko kaletik Hondarribia joango da, bigarrenetik Bermeo, hirugarrenetik Orio eta laugarrenetik Kaiku. Egia esan, tentsioa nabarmena izan da bertan, ordezkarien artean, izan ere gaur denek nahi zuten lehendabiziko kale hori, ikusiko dugu gero nola moldatzen diren traineruak uretan, baina horixe izan da gaurko kale zozketak ekarri duena. Leia laster hasiko da, 11:00 nesken txanda izango da, ordezkarien armaia honetan zeuek geldituko zarete, ondo esan duzun bezala, Mikel, ni banoalako Ciudad de San Sebastián ontzira, bertan protagonista gehiagorekin hitz egiteko abagunea izango dugu, eta estropada bukatutakoan arraunlariekin ere bai, Mikel. Ederki, hor beraz gure lankidea saiatuko da gogotik, hemen irudiak eta zozketak emandakoa, Sara Gandarak aurreratutakoa, eta orain bolatxo eta guztiz, ez dugu esan asmatu nola guk hemen gertatzen dena zuen ganatzea dugu eginkizun eta erronka nagusia. Emakumeen mailan beraz, Zumaia lehenetik, Ibaika bigarrenetik, San Juan hirugarrenetik eta Orio laugarren kaletik. Hori da emakumeen lehiak ekarri diguna, eta gero gizonezkoen zozketan, Kabo, Portu, Donostiarra eta San Juan, hori kontsolazio txandan, gero ohorezko txandan, Hondarribia, Bermeo bigarrenetik, Orio hirugarrenetik eta Kaiku laugarrenetik. Hor dituzue, emakumeen datuak eta guztietako ordezkariak banaka joan dira, bolatxoak eta ateratzen, Arostegi jauna duzu hor, Oriotarren ordezkaria, eta emakumeenaren ostean esan da bezala, gizonezkoen kontsolazio txandako sosketa ikusi duzue, eta ohorezko txandari begira beraz, ikusmin handia dago, eta Hondarribia, Bermeo, Orio, Kaiku. Horixe da, sosketak emandakoa, eta ziztu bizian bagoaz Kai aldera, hantxe dugu Xabier Andueza lankidea, eta ea zer dioen Xabierrek gaur izugarrizko festa dugu hor, Galiziatik jende asko, esan beharrik ez dago, Euskal Herri osotik ere, bakoitza bere kluba bultzatzera, nesken traineruak, gizonezkoen traineruak, festa giro ikaragarria somatu du lehenan, ea zer dioen orain zuzenean gure lankideak. Egunon, Xabier? Egunon bai, egunon Mikel, egunon Euskal Telebistako ikusentzule guzti, bazuk esan bezala, giroa ederra, polita, oso polita ikusgarria eta ikusminare ikaragarria da kaian goiz guztian zehar, jende asko, badekizuen nola izaten diren momentu hauek, tentsioa aipatu duzue, arraunlarien artean, entrenatzaiekin ere itzen dugu, tentsio ikaragarria, eta gero jarraitzaientzat ere une oso politak izaten dira hauek, jarraitzaiez beteta, zalez beteta daukagu kai inguru hau, arraunlarien azken momentuak nola diren, azken berotze ariketak hemen lehorrean egiten dituztenak, eta gero untziak ere uretara nola eramaten dituzten gertutik jarraitzeko, horixe dena ikusteko hemen jarraitzaile mordoa eta jarraitzaileak aipatuta, esan nahiko nuke, Oriotarrena aipatu nahiko nuke, goizeko 8:30 aukaren gaineko inguru txoko guztiak horiz jantzita zeuren. Ibon Gaztainazpi jakingo duia herrian zein geratu den, baina ikusgarra izan da, eta gero Kabokoa. Bi autobus etorri dira, pasakaile bat egiten etorri dira, jetxi dira, sekulako giroa sortuz Galiziatik ostiralean abiatu, arratsaldeko 3:00 bueltatuko dira, hau Kontxako festa da, festa handia, eta guk hementxe jarraituko dugu, kai honetan gero protagonistak itzultzen direnean, ea zein azaltzen den hemen gure atzean banderarekin. Ederki ba, Xabier, hor dira Galiziatik etorritakoak, bi autobuska da, eta
hori aipatu dugu eta emaiguzu ba, albiste hori, gaur gertatutakoa. Ez celebra, Mikel, mesa ere aurreratu egiten dela. Normalean mesa nagusia 12 izaten da, eta abuztutik aurrera uste dut, baina Kontxako bi estropadetan 11 eta 4 izaten da, eta apaizak badakit, mesa moztu ere egiten duela. Nola uste duzula, zerretuko zaizu herriko apaiza, Ez, gustura entzungo ditu kontu hauek. Eta bukatzeko esan nahi nuke, bajurako flota guztia ere barruan dela. Ebaluxeak gutxi eta barruan dira Kontxako estropada ikusteko aukera izango dute bintzat. Ederki, 4 minutu falta dira emakumeak lanean hasteko, protagonistak aurrez prestatu ditugu, aurrez grabatuta Xabir Andueza lankidearen eskutik, hementxe dituzue, gaur hemen bandera bila emakumeen lehian arituko diren 4 kluetako partaideak ordezkari. Urduri gabe, baina gogoa handiakin, azkeneko estropada da, eta ingo dugu alde guztia, eta ber gure alde ateratzen den estropada. Guretzako izango litzake, guretzako eta nik uste beste dozein taldentzat, zerbait oso handia, eta aber aukera dakagun da herrira bandera eramaten dugun. Nik uste dena kontutan izan behar ditugula, ezin gehala zentratu bakarratean, ze batengan bakarri fijatzen bani mazai, igual ondotik bestea eskap bateratzen da, orduan honena nik uste gu gure lana egitea dela, eta berrola aurretik sartzen gehan, ez. Dakaguna abantaila oso txikia da, eta nik uste honena aurretik sartza dela, eta listo, hola ez dugu gero zai egon behar, jakiteko lortu duguna edo ez. Ez dakit, gu lasai etorri gara, badakigu gu ez garela favoritoak, hasi que aldugun estropada beren aitea, eta bueno, disfrutatzea gehien bat. Disfrutatu eta ja temporada bukatzen denez, alden oberen aitea. Irabazten baldin badugu, baina, bueno, aher ze gertatzen den inoiz ez da jakiten, kalian arabera jokatzen du asko estropadak, eta, bueno, aldik eta oberen egitea, jungo geha. Lehenengo helburua, txanda irabazi eta gero Kontxa irabazi. Nik uste dut parean dagoela, ez dakit zelan etorko dira neiek, Europe bai danak egurra ematea joango dira eta gu ere bai. Ez dakit zer gertatuko den, baino denak dira ribalak. Lehengo astean 4. postua lortuta gero, irabaztea gatoz, noski, danak bezala, baina argi dakau bandera zaila daola, hori bai, goaz aurreko astekoa hobetzea eta gaur aliketa ondo nahitea eta aliketa txukunen bukatzea Kontxa hau. Itzein deunagatikan eta hori azkenian uste eta aurreko igandian Ibaikak eta guk kalian kontuagatikan galera txiki batzuk izan genitula eta ikusita Ibaikak intzun estropada, nik bastanteko aukeraken ikuste ditut Ibaikako neskako handikan segundu hori errekuperatzeko. Hor dira kirolarien hitzak, kirolarien azalpenak eta hemen estropada eremua. Igeldotik irudiak Euskal Telebistaren helikopteroaren bidez. Hemen txegara alde guztietatik estropada zuei behar bezala eskaintzeko alegina egingo dugu noski. Eta azte da emakumeen lehia, emakumeen lautraineruak hortxe dira, epaileek noiz aginduko estatxaren bila joateko, momentuz ez, lasai daude, gogoratu, bi luze, ziaboga bat, 2000 metro, itxas 1000 bat eterdi. 2008an egintzen lehenengo edizioa, 6 urte, 7. edizioa duzu hau, egungo txapelduna Zumaia eta palmarezean Galiziarrek 5 garaipen, 3 selekzio bezala, eta azken biak 2011 eta 2012an Rias Baixas elkartearen izenean. Aurten Galiziako ordezkaritzari gabe denak Gipuzkoarrak hemen emakumeen banderaren bila. Errenta San Juanek, 10, 36 eta 80, hori da San Juandarren denbora lehen jardunaldian. Segundu bat eta 32 eunen gehiago Ibaikak, 4 segundu eta 48 eunen gehiago Zumaiak, 16 segundu eta 72 eunen gehiago Orilok. Orillo urrutixiago, Orillorentzat garaipena hemen parte hartzea emakumeen lehia honetan. Beste 3 aukerak garbiekin. Errenta, noski beti da laguntza eta San Juanek du. Segundu bat pasatxo, Ibaikaren aurretik, ia 4 erdi, Zumaiari Bongaztainazpi, errenta bada, tartea bada, baina gaur ikusi behar dugun hau oso orekatua izan daiteke. Bai, oso orekatua pentsa nola dauden, Ibaika segundu eta 32, Zumaia 4:48, Orio apartean, Orio sailkatzen estropada ona egin zuen, pasaden astean estropa honik ez,
eta gaur goizean etorri garenean arranpalan ikusi ditugun arpegiak, erabateko tentsioak, eta orain nola ote daude kirolari horiek. Zehazte pasatu duten, igandetik iganderakoa oso luze egiten da, eta esan behar nuen ez dela diferentzia, segundo eta 32 edo 4:48, baina bada espada ere alde ukitzea hobe. Askotan gertatzen da, halako estuasuna dagoenean, tanda irabazten duenak bandera ere eramaten duela. Nik uste dut gakoak izango dira beti bezala, eta esango dugu bakarra matek izango dugu azuna gara, baina ziaboga, eta gero ziabogatik irteeran normalean hartzen duenak argi bandera eramaten. Gaur uste dut emakumeen estropada hontan, tentsio hori gobernatzeak, esperientziak, konzentrazioak, entenatzaileek egindako lan psikologiko horrek, indarraren eta teknikaren ainako balioa izango duela, gaur kontan. Bai, jauna, eta kontuan hartu behar du gainera, hor, badira, arraunlari esperientzia dunak, baina, lehiak eta berri samarra da, eta asko eta askorentzat, lehenbiziko final handia da. Pasaren astean begira Zumaia daukago iruditan, eta Nagorek berak esan zuen, antxiedade hori kontrolatu ezinik ibili zirela, eta hortik galdu zutela eta bar, eta hori niretzako noski, beste gakoetako bat hori. Salida jo, arraunketa hartu. Hortxe ikusten dituzue arraunlariak, jadanik ari dira, ez da txartu eta prest gehienak, epailen agindua hori izan da, eta hor dira, lehen kaletik Zumaia, oraindik hor ontzia, batentsoa, kareletik helduta, eta laugarren kaletik hori jotarak ere, oraintxe ari dira. Irterarako posizioari begira, eta Zumaiaren aldetik bintzat, oiu batzuk eta txistu batzuk bai, ez da, Ibon? Hau askotan gertatzen. Lehenbiziko, pasaden astean ere bai, lehenbiziko kalekoak ez du bere kaleak garbi ikusten. Ontziek, karo, orain nago entzuten da, motorrek hor bertatik ikusi nahi horrekin, bata sartu, eta lehenbiziko kaleko ontziari estriborera joateko aukera kentzen dio. Hor nagore ari esaten, enbarazu egiten diotela. Eta ez dala jarriko, lanerako ez daudela prest horrela, eta hori nolabait dei egiteko modurik aipagarriena du, epaila hurbildu da beraren gana. Eta nik uste dut, eta aprobetxatu nahi nuke aukera hau, ontziabek 20 metro atzera gota, berdin ikusiko lukete, eta lehenbiziko kaleak, eluke, hortxe elipse formako ze hori egin behar. Hor kontu da, Zumaiak orain nahi baldin badu lehenbiziko kale bat estriborrera jo, ez duela aukerarik. Mugatuago bintzat bai. Mugatuago, hori da. Bestela, hemen katamaranak ematen digun irudi honetatik ikusten da itsasoa gaur leun dugula, Ibon. Oso leuna, urgaina oso leuna, batea itzakiari gabekoa. Gaur ez du ikusiko gaur lantzagiri horik ez da. Olatu eta kanpoan beti izaten da, aprobetxatzeko modukoa. Baina gaur, aparteko bagarik eta ondoko itsasorik ez. Eta orain dik uste dut, Miguel, egoaizeak jarraitzen duela. Zula orain dik bulterik eman. Bai, goizetik alazan, ematen du poliki buelta emango duela. Horaueko tartea, direkto banu, organ katamaran handitxebe, basikamente estriborraz rota enbirdu. Azerre da, Nagore Osoro, azpitik entzuten duzuen hori da, Zumaiaren patroia, barrutarra bera. Katamaran, uste katamaran horrengatik ari dela, eta izan ere hor, beko lehiatilean ikusten dugun katamarana, orain adira, atzera martxa sartu eta orain doa, paliak agindu bien hori. Bueno, ea ba, tentsio puntu hau pasa eta Laister lanari ekiteko moduan diren. Honek ez die balagunduko, emakume haue. Lasai, no hay prisa. Begira Nagore, seguru bere entanatzailearekin, Kike Manterolarekin ere harreman zuzenean, eta hori kudeatu egin behar da, tentsio hori eta egonezin hori. Hor dira prest danak, eta epailea bere katamaranetik aginduak eman, eta badirudi poliki ere badatorrela. Begira, emakumeak tostetatik atera. Hor tostetan egotea sartuta, kateatutak, asko nekatzen du, eta oraindik, begira, hankak eta luzatuz. Luzatuz, ariketa batzuk egiten. Hor atera egin behar da tostatik. Bestela hor, 2 minutu tostan geldi kateatuta, oso nekagarria izaten da hor, istarrentzat eta gerrientzat eta ez du bat ere laguntzen.
Estropaderemoaren ikuspegia duzu berriro. Ondartzan gaur jende gutxiago, eguna pixka tristia. Tokatu zaigu gaurkoa. Eta alderantziz, kai aldean eta ikaragarrizko jendetza Urgul mendian. Eta Santa Clara uartean, Igeldo aldean ere antzematen da, mugimentua badela. Eta Donostiako estropaden bigarren jardunaldiak beti izan du hau. Eta izan dezala beste urte mordo batean ere. 125 urte, 1800 eta 1919 garrengoan. Lehenengo aldiz estropada. 119 dira. Badakizuek gizonezkoen zenbakia ez dela ofiziala, baina guk kontuan agatea eta hortxe ditugu. Banderak irabazitakoak eta bar, baina tirabira nola izan diren, da beti zenbaki horren dantzan ibiltzen gara. Guretzat, 7. emakumeen mailan, 119 garrena gizonezkoentzat. Erne, orain bai, pronto dira eta. Hor non bai dira, ba, Bai. Bandera txuria, epaimaitik. Erne, bandera gorria, bai! Hasi da Jaun-Andreok bigarren jardunaldia. Ekin emakumeak, banderaren leian San Juan, Ibaika eta Zumaia, hori atzeraxeago 16 segundura, hori otarrentzat estreineko edizio dau, emakumeen leian. Hor dira denak, 20. segundua bete da, Erne Zumaiaren hasirarekin. Zumaiak segundutxu bateko tartea, bizkor berehala, San Juan eta hori, Ibaika 2 segundura. Aurreko astean ere Ibaikari hasiera hau pitin bat kosta egin zitzaion, erritmo hartzea, hor jartzea, orain Zumaia buruan eta segundu batean dira lautrainerua. Denboraldi osoan zehar, Ibaika estropadak hasi baino, hobeto bukatzen dituzte errenteriarrek. Zumaiaren nabarmen, beti gora datorren taldea da. Bikain arraunen Zumaia, guera pasaz. Hor dira Zumaiarrak San Juanekin batera estropadaren buruan, Manterola prestatzaile, Delmo deun ontzian, eta patroilanetan Nagore, Osoro. 40 pala, Zumaia, 40 pala pasata. Ibaika eta hori jo, segundu pare bateko atzerapenarekin, bat bi dantzan, susten duzu haizea, 6-7 kilometro, ematen du orain parreki aldera aldatzen ari dela poliki-poliki. Hemen Madalen ontzia, errenteriako arraunlariak, izugarrizko emozioarekin herri osoa jarraitzen haien emakumeen traineruak egindako lan hori. Eta Iker Cortez prestatzaile, Aiala Uribe Larrea patroilanetan. San Juanek buru hartu du, Zumaiari orain segundu bat, bi, Ibaika ere bira, Orio irura. Garbi ikusten dugu San Juan darren branka aurretik. Etxabek prestatutako emakumeak. Haientzat hau oso momentu garrantzitsua da. Lehendikan ere, segundu bateko altxorra dute Ibaikarekin kontuak eginda. Zumaiari 4, hori 16. Eta beti dioguna, itxaso leuna bai, baina hor beti izaten da movimentu pixkat. Eta arraunketa, itxasoren baldintza horietara egokitu behar da. Hemen dira San Juan darrak. Zumaia segundu batera hurbildu da, Ibaika bira, Orio irura. Hortxe dira, historian zartzeko gogo galantarekin hemen arraunuen karte denak. Eta noski Zumaiak iaz lortutako bandera errepikatu nahiean. Inder Paredezen agindutara, San Juan darrak batelerak hortxe dira. Eta San Juan eta Zumaia parean direla agintzen digu, adierazten digu orain GPS-ak. Hemen hori jotarrak, Claudio Etxeberriak prestatutako emakumeak. Patroilanetan Nade eta Irre txiki ontzi horretan. Eta hor lanean, eusten gainera, Ibaikaren parean. 35 palan Orio, zelkatze estropada kategoriko egin zuten, pasaren astean ez zuten, halako dizirarik eman. Eta atzo ere hemen izan ziren entrenatzen, eta oso itxuroso Oriotarra. Hor egokitu da gainera, Euskal Telebistaren kamaratxoa kokatzea, sosketa bidez, Donostian badakitzue, ordezkarien bileran egiten dela sosketa, eta hortxe dira, erritmoa markatuz, Leire Begiristain eta Gratxina, Lertxundi, ezarkada bat hemendik, bere familia bati bat aitari, arrauntzale handia eta Benito abeslaria. Bai, eta aztertzaile fina, estropadetan da
Hor, beti bezala, hor movimentu pixka bada, eta ikusten duguna, olatua, pasai aldetik sartzen dena. San Juan eta Zumaia, parean, Ibaika bira, Orio irura, hausigabe estropada. Lanean hor dira, 4 minutuko lan egin dute. Hor, kostauko olatua bada, estriborretik sartzen dena. Ibaika argi, Ibaika urte doa, ez doa bestea baino mantsoago. Eta Orio begira laugarren kaletik. Erantzuten ari da baita ere. Eta, ea ba, 200 metro, hurbiltzen ari dira. Balizara, oso garrantzitsua emakumeen estropada guztietan. Maniobra hori eta esan beharrik ez dago gaur ere, erabaki horra gerta daitekela. Orain patroiak, kokatzera horre ikusten duguna da, egira, Ibaia eta Zumaiaren artean tarte handia. Ia, Ibaika eta San Juanen artean dagoen bikoitza. Hor bakarren batek zuzendu beharko du, Zumaia bera aurretik, begira. Zumaiak branka aurretik zartua du. San Juan segundu batera, Orio eta Ibaika irura maniobraren atarian. Erne. Argi ba, Zumaia lehen kaletik, Erne, hortxe maniobra egiten denak. 5 eta 15, San Juan ere parean. Ibaika bira. Akaso Orio zabaltxona. Orio irura. 5 eta 15 Zumaiak, San Juanek 5 eta 16, Ibaikak 5 eta 17, Oriok 5 eta 18. Eta orain maniobra ostean, San Juan buruan, baina Zumaia hortxe du segundu erdi batera. Ibaika bira, Erne Ibaikarekin. Ibaikak atzetik aurrerako estropada ederra egin zuen lehen jardunaldian, Ibon. Bai, eta iaz eta horten ere bai, baditu, atzeratik aurrerako zonak, segundu batera da. Orain San Juan darrek burua hotz behar dute, Orain sartzen den olatuko eskorra, horretik sartzen da. Bai, hor bada, bai, jotzeko moduko, bai, hor garri ikusten da. Estropada dugu, Jaun Andreok, segundu batean dira irurak. Ibaika bire ikusten duzu, baina gure pantailan GPS-a dantzan ikusten dugu, eta Orio ere hurbil da. Orio noski, banderaren lehiatik kanpo da, urruti 16 segundura, baina gaur beste estropada eder bat egiten ari dira. Begira Zumaiarrak, San Juan, Zumaia eta Ibaika segundu bakar batean, eta Orio ere oso hurbil, 3-4. Nero nire Orio purdia jarri saskit, uste du zazpediziotan, halako berdintasunik ez dugula ikusi. Goimailako lehia da, Errenta haundia izan daiteke, balio haundikoa esan nahi dut lehen jardunaldikoa. San Juanek Ibaikari 1, Zumaiari 4, Oriori 16. San Juan estropadaren buru hartuta, Zumaia hortxe parean, San Juan eta Zumaiaren artean 4 segundu diria eta hori bada zerbait. San Juanek Ibaikari 2 eta aurreko astekoa 1, momentu hontan 3 Ibaikari eta 4 Zumaiari. Orain, San Juanek minutuz minutu jo behar du, pasatzen den minutu bakoitza pere aldekoa izango da eta. Ibaika 2 momentu kritikoa dau Errenteriako Arraun elkartearentzat. Orain olatutxoren bat edo hartuta, goruntz egin beharko lukete, banderaren lehian hor sartzeko. Bai, sartu nahi badute, orain egin beharra dut. Hemen hori jotarra. San Juan buruan, Zumaia, haien parera etorrita. Horre ustea, San Juan darrentzat, garrantzitsua litzateke, Zumaiarekin errenta ona dutelako, 4 segundu, Ibaika 3 segundura da. Ematen dut artea benetan txikia izango dugula, Ibon. Bai, hau San Juanen aldeko jartzen ari da. Orio 26 palan, San Juan 28 palan. Zumaia San Juanen parera etorrita, baina Ibaika 3 segundura da. Zumaiak orain olatu pare bat hartuta aurreruntz egin beharko luke. San Juan luze arraunean, Oso arraunketa ona dakarki. Zumaia bai, baina San Juanek ere bai. Ibaikarentzat orain oso momentu gogorra psikologikoki. Errenta ikusten duzu galtzen ari zarela gaur. Lehengoa badoala eta, bueno, hemen burruka dago. Bigarren posturako ere, ez banderarako, bigarren posturako ere, lehia dagoelako. Zumaia zertxo bai tostaren bat aurretik ikusten du, baina GPS-ak ez du hori markatzen. Zumaia eta San Juan parean gehienez segundu bat Zumaiaren alde. Ibaika 3, Orio 6.
aurreko egunarekin konparatu Zorio askoz ez ere maila hobeagoan gaur, Ibon? Oso ondo, oso maila polita ematen ari da Orio, eta hau arrosa kolore hartzen ari da, Baia barruan sartu eta hemen ari dira. Ibaika 2 segundu atzetik. Ondo bukatzen duen taldea da, Ibaika. San Juanek burua hotz behar du, eta batez ere, kontrarioi ez begiratzea. Begiratu ere. Zumaiak estropadaren burua hartu du. San Juan hor eusten. Inder Paredesen agindutara hortxe dira. 40 palaba. Ze tentsioa antzematen den. Oso aldapa handia Ibaikako entzat. Errenteriako enbranka ikusten dugu hor, Ibon. Ikusentzuleok. Baina hemen gaurko giroarekin eta urrutitxo. Minutu bat falta da estropa bukatzeko. Hemen hori jotarra. Okerrik ez dela nik uste dut. San Juanek eustea du orain helburua. Txanda irabazi, zein Zumaiak irabazi, Zumaiarekin duten errenta hori erabaki horra da. 4 segundu eta 48 eunen lehen jardunaldiko altxorra San Juan darrentza. Mira, Zumaiarrek ere arraunketa bikaina, luze. 38 pala. Bai San Juan ere, Nagore eskatu. Minutu erdiren ba, estropa bukatzeko. Gehiago ez. Eta San Juanentzat izango da bandera. Txanda ez dakigu, baina banderak kolore arroxe hartu du. Zumaia, San Juan, Zumaia, hori burruka. Ibaika 3, hori jo 8 da Jaun Andreok. Telmo deun ontzia uste dute tostaren bat aurreti datorrela, Ibon. Bai, bigarren kalea sartuta erabat. Baina, diferentzia ez da segundu batekoa ere. Txanda, horrezko txanda, Zumaiarentzat, bai! Orain San Juan, bandera San Juanentzat. 3. Ibaika, egun historikoa San Juan darrentzat. Kudeatu dute zuten errenta. Orain hori jo 9 segundura. Zumaia, Jaun Andreok, 10:28, San Juanek 10:29, Ibaikak 10:42. Ikaragarria Jaun Andreok, eta Zumaiak 3:26 atera dizkio Ibaikari, berehala emango dizkigute datu zehatzak, baina argi dagoena da, Zumaiak irabazi duela gaurko txanda, baina bandera San Juan darrentza dela, eta egia esan gaurkoak balio ikaragarria du. Garaipen ikaragarria San Juan darrek lortu dutena, eta hementxe dugu Arraras jauna, posaren posez garaipen historiko honen berri eman behar digu San Juan darren presidenteak. Zorionak, Xavier. Eskerrik asko. Hazen nolako estropada, tentsio handikoa, eta Zumaiarrak gaur hor burrukarako izan dituzue. Bai, eta hori jokoak ere bai oso gertu izan dira, burruka polita zalentzako gutzako ez. Gu nerbilo jota ginean, bueno, azkenean burruka inbartzala bakenek igun, eta hortxe jardun geha, ziagogan ere bai aurretik hortxe Zumaiakin izan geha, baina bueno, azkenean lortu dugu lotzea, alde hori mantentzea ere bai, eta bueno, oso posik. Errenta txikia zenutela, baina errentak azkenean balio ederra izan du, ezta? Bai, bueno, Zumaiak hortzio, zunez, pixkata xixio, eta errenta horiekiko bai, Ibaikakin salbatu dugu aurrekoa eta pixka gainditzea, baina bai, genik egun burruka latza zala, beraiek ere oso fuerte zeuden, eta hori, genik egun neskak bazekiten dena eman bertzutela gaur, eta zorionez hala izan du da. Emakumeak ere hementxe dira, Pasai Donibane San Juan arraun munduan talde handi bada, arraunek artea handi bat garaipen asko, emakumeak ere hemen bultzaka, hazen nolako urtea, liga alde batetik, eta orain Donostiako bandera benetan egun historikoa. Bai, historikoa, aurreneko ikurriña kontxakoan eskantzako gure klurako, eta bueno, gogotzoiek bakizu beti gelditzen dira historioan, eta bueno, demoraldian zehar oso ondo bildu geha, Euskotren Liga erabasiz, Gipuzkoako txapelketare bai, osea, liga barkatu, eta gaur zan, ginda jartzea, pastelari, eta zorionez lortu dugu, eta guretzako garrantzia handia da, batelerak duela urte batzuk hasi zian, ezin dugu astu Maite Zunzunegi izan hobekin, Giba Banderrek egin zuen lana, eta gaur Juan Marik aurten bere xarma hori jarrita lortu dugu zorionez elkartera ikurriña hain baliotsua dana eramatea. Oso ondo, eskerrik asko, herria zer dutarako deituko dugu, ongi etorrirako. Bueno, ja dena prestatu da zeon, bakizu nola gaur sustea bek, ezin dira azkeneko orduan egin, eta 6:30 esango diegu salei anitxoiteko guk postezungo gehalako. Eskerrik asko eta zorionak, zuri eta emakume guztiei. Bai, zuen partez eta mila esker.
Eskerrik asko ba, sorionak San Juan Darrei, sorionak Arraun elkarte guztietako emakumei, ikaragarrizko estropada izan dugu eta zelkapenak errepasatuko ditugu, eta bi egunetako denborak ere bai. Zumaia gaur 10:18, 64, 10:19, 60 San Juanek, segundutik bera izan da tartea, Ibaika 3:18, Orio 9, 9:22, eta bi egunetako denborak kontuan hartuta, eunenekoek erabaki dute bigarren postua. San Juanek 21, 16, 40, Zumaiak 21, 19, 82, Ibaikak 21, 19, 84, Oriok 21, 41, 18. Zumaiak 10 eta 18, egun bakar bateko marka, 10 eta 35 Zumaiarrena da. Eta bi egunetako denbora kontutan hartuta, 21 eta 13 Rias baixa zen marka hain zuzen. Zaragandara goazen labur-labur elkarrizketaren bat baldin badugu, aurrera. Bai, hemenago Josune Uarterekin, sorionak, lehenengo tabe. Eskerrik asko, mila esker. Bueno, historia egin duzue gaur, lehendabizi Kontxako bandera irabazi, zen mouzko sentsazioak. Izugarrizkoak, oraindik gaude pixkat ez dugula asimilatzen lortu duguna. Borroka bizia ikusi dugu, batez ere Ziabogan, danakor segundu bitan, Zumaiak irabazi du gaurko txanda, baina, bueno, errenta politari eutxi diozue, eta honezkero, lehendabiziko bandera irabazi duzu. Bai, salida oso ona hain deguzte eta aurretik jarri gala, Ziabogan egia esan ez nahi zuzun daklaratu, eta bukarako metroak izan dira temporadako luzenak. Nola ospatzen da hau? Herrian, ezagunekin, denekin. Hori eskaini nahi diozue, gaurko bandera? San Juango herriari eta kanpoan gehatu dian arraundari azkenik ekipoan 16 geha, baina traineroan 14 sartze geha, eta denei. Zorionak, Josune, eta ondo ospatu. Mila esker. Protagonista gehiago baita ere hemen ordezkarien Armaian Angel Etxaniz dugu, Zumaiarren ordezkaria, estropada egin du gaur Zumaiak eta zelkapenean ere postutxo bat gora, baina iasko garaipen hori ezen errepikatu. Nolako gorputzaldia duzu, sensazio oso ezberdinak izango dituzu momentu honetan, ez, eguerdion? Bai, baina, bueno, gorputzaldi oso ona. Nek ere helburua gaur tanda irabaztia zen. Oso zailak gendukan, biei irabazi beharra zeon. Bentaja biei jan beharra, hori zaila zehola garbi gendukan, baina, bueno, bintzen nahi gendu nago guztor honakin gelditu bat tanda irabazita. Bueno, hori lortu deu, eta ez da gutxi, zorionak eman behar, Ezkai, eta San Juan Darrai bandera gati noski. Erki, beti gorako demoraldia egin duzue, ez dago zalantzarik, hasieran pixkat ligan eta gehiago kostatu, baina oso goian bukatu duzu, eta hemen, horrezko txanda hau bigarren jardunaldian garaipena lortuta, horren adierazle garbia da, ez? Hori da, bai, gure izan balitzaigu urtarrilean, otzailean, Kontxan horrezko txanda irazi ergendula bigarren igandean, nik uste dut inor gutxi sinistuko zula. Baina induen lanakin azkenengo bilabeta hauetan beti gora sinistu indue, eta azkenean nik uste dut, motxetxo itzaigula demoraldia, ez. Bueno, Galiziarrak izan dira hemen, historikoki nagusi, 5 garaipen, ia Zumaiarentzat bandera, aurten bigarren postuan hortzaretet, gainera Ibaika justuan bi eunen azkenean zer den, ez, bideo finitxak erabakitzen ditu hemen postuak. Hori da, ez, ikusten dena da behintzat maila bat hartu dula emakumeen liga honek, leheno ikusten gendu, 20 segundoko tarteak izaten zian, gaur ikusi hori jok ere estropa bikaina indun, hor ginean Ziabogan dano gainean, eta, bueno, nik usten dut apustu honek merezi dula, urrungo urtean ere gai izaten gan uretan izateko. Oso ondo, eskerrik asko eta sorionak zuei eta emakume guzti egindako lanagatik. Hori da, eta nahi dut eskertu bide batez, laguntza ematen duen betiko atzean dauden laguntza joiek, ez? Xalegi bat, mardu bat, taula, elkor, hoiedanak, laguntzen dutelako, ez? Jarrai ezatela, babesle. Eskerrik asko. Angel Etxaniz jaunaren azalpenak, Zaragandarak protagonista gehiago, aurrera Zara. Juan Mari Etxabe daukat hemen aldamenean, neskai aginduak ematen eta zorionak lehenengo tabe. Bai, eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko jardunaldian lortutako errentari ondo eutxi diozue, eta eskerrak. Bai, egia zen, zaila jarri dute, beste taldeko oso lana bikain egin dute, urtean zarkusi da, eta, Kontxari zen gutxiago izango, hasiera batean zanuen klasifikatek oso gogorra izango zela bai sartzen, eta behi irazen, eta azkenean lortu dugu, eta lana gukin dugu azkarrena bi jardudanietan, eta lana ondo indugu. Nola ospatzen da, gaur bezalako egun bat? Oso zaila ez, gozatzeko da, gile zen, astuta pixa dago, goraipena oso ondo datu dut, hemendikan, eta herria dago, txuatzen ez, nire uste, da herria guztientzako izugarriko
ona izango dela eta klubantzako gehiago ez dut. Azken emakumeen zabadali bandera da, usteko oso ospatzeko dela, liga oso gogorra jonda denboraldia eta bikaina. Denboraldiari ginga jarri diozue gaur hemen, Ba, esaten nioten, denboraldia kubritua genula, bikaina lan ina zegoela, baina gaur ginda falta zela, ez igual trofeo ondillo horri brillu ondo atatzi eta, bueno, uste ja letrakin ondo urrezko brillu ondo emango jo eta gaur ospatuko dula. Zorionak eta segi ospatzera bai. Ba, mila esker, kargaso denoi. Ibaikako ordezkaria hemen delegatuen armailan Aitor San Jose eta Kirol Legez eta Irrifartxu gainera saiatu zarete, baina gaur lehen luze hortan galdutako segunduekin gero burrukan, ez? Ba, ez dakit, galdu denak aparte, gero nik uste ja bigarren luzen erditik aurre ikusi dutela horre izela gehatzen eta nik uste psikologikoak ere kostatu nintzaiela. Zaila da, ez da, oandik gainera esperientzik gehiagirik ere ez, eta jakin behar da horrelako momentutan arraunean egiten, burua hotz mantentzen, ez da, eta ulertu behar ditugu kirolariak. Ba, gaina, Ibaika bezalako klub txiki batentzat oso zaila da, ez? Nik uste 3 urtetan lortu den progresioa izugarri izan dela, aurreneko urten ez ginen euskotrenen sartu, hirugarren euskotrenen, eta urten banderak irabazten nuen geha, ez? Nik uste progresioa oso izan dela. Klub txikia, baina gauza handiak egiten ari dena, zorionak eta bultzada zuen herriko arraunzale guztiei. Eskerrik asko. Mila esker, Aitor, eta hortxe beraz emakumeen lehian mamitxo honek ekarri diguna, hori jotarren hitzak ere hartu nahi genituzke, alizan eskero, eta izango dugu bai aukera berehala. Horretaz, egia zen, Ibon Gaztainazpi ikaragarrizko txanda ikusi dugu, eta gainera inoreztak geratu atzean, burruka polita ikusi dugu, eta Orio berak ere egindu berea gaurko honetan aurrekoarekin konparatuz, estropada benetan interesgarri egin dute gaur. Bai jauna, nik uste duzaz ediziotan, hemen emakumezkoen ediziotan ikusi dugun estopadarik lehiatuena eta harrigarri polita izan da. Eta nabarmendu nahi nuke, lau ontziek hartu dituzten ziaboak, askotan jarroten dugu ez dutela asmatzen dabar, gaur nonbait bazekiten, orkakoa izango zela eta laurek ze ziaboak eman dituzten. Eta bestetik esan, San Juana, azken kontxako bandera 89an sartu zela, eta post galanta hartuko zutela. Eta pentsa, zailkatzen estropadan, San Juan darrak laugarren izan ziren, Meira ere gainean izan zuten, 10 segunduko zigor hori izan ezpatzen, eta bueno, gaur nik uste dut besteak beste, Etxaberen esku hori ere antzeman dela. Ederki, Arostegi jaunare hementxe dugu, hori jotarren ordezkaria gaur uste dut posik izango dela, emakumeen lana benetan ona izan delako. Eguerdion. Bai, eguerdion. Iñaki, hurbil ibili zarete gaur, eta uste dut aurrekoarekin konparatuz, pausu ederra eman dutela zuen arraun elkarteko emakumeek, ez? Bai, oso posik. Azkenen estropada guztian hortxe estropan sartuta egondia, eta uste gaurko estropada oso garrantzitsu izango dela guretzako eta neskentzako, batez ere burualdetik ikusteko hortxe gaudela, eta beste pausotxo falta zaigula banderen lehian sartzeko, eta egia esan gaurko estropan nik uste oso pausu positiboa dela, neskantza. Zuen zarete nagusiak gizonezkoen mailan hemen Donostian 31 garaipenekin, eta neskak ere ikustea hurbiltzen ari direla eta maila hortan lehiatzeko gai direla, uste dut herriarentzat eta emakumeentzat jakina pausu ikaragarria dela, ez? Bai, dudik, ez. Lehenko osteunen esaten nun bezala, herrin asko baloratu zen neskain zelkatzea, bi traineru kontxan sartzea hori ontzat oso garrantzitsua da, eta kontxaz aparte nik uste dut neskak hori, izugarrizko lan egiten nahi diala, fruituk ematen hasten nahi gehala, eta hoen dinberdeuna da, bai ez datu, urren urtean talde guztia mantentzeko gai gehan, eta seguru horrela lanean jarraitza daute, hortxe izango gala punta-puntan lehen baino lehenago. Ederki, eta korapil hori baldugu, orain gizonezkoen lehiari begira? Ba, garbi dago banderan lehia guretzako oso urruti dagoela, baina, pixka bat amor horrekin etorri geha, estropada poli bat egiteko, tandan hor burrukatzeko gai gehan, eta, amor horrekin, egun polita egiten duen gaur. Ederki, eskerrik asko eta animo. Venga, eskerrik asko zuei. Gero arte emakumeen lehia hau da, Jaun Andreok, San Juan darrentzat garaipena, bandera historikoa gaurkoa, eta ospakizuna handia orain kaian, eta gero herrian hau bizi egin behar da, kirolari bezala ongi ulertzeko, ez da, Ibon? Bai, hau lorpen harrigarria da, pentsa, zenbat arraunari geratzen den, kontxa jokatu ere egin gabe, eta gaur San Juan darrek lortu dutena. Arrauna, San Juanen bezala bizi den moduan, nik uste dut
nabarmendu banuke, nik uste dut Orio eta Pasaia modu errespeto guztiarekin izan da, nire ustez. Direla arrauna modurik ezagit, bizien tokia hori esek direla, eta pentsa honek kluarentzat, herriarentzat, Arraraz jaunak esan duen bezala, asko suposatuko du. Eta besteak beste, honek, urte askotako lanari, ginda jartzen dio, Aurten garaipenak aurten etorri dira, baina hor atzetik zenbat lan dagoen, ez da erresa. Begira bien bitartean, gizonezkoak ontziak uretaratzen, bermeotarrak, favorito nagusiak, hor da Bo Bizkaia, eta hori giroa kai alde horretan. Hemen erreginak, eta gero hautagai nagusiak, hortxe, Arrosa, Urdina, eta ze begiratuak, Hor elortegi txapazaren arpegia guztia, Jesus. Begira, Gorka Aranberren azeten txiba. Ez da gutxi horrelako, Kontxa jokoan. Hau giroa. Ikusi dugu gainera emakumen estropadan, hain segundu gutxitan zenbat gauza izan diren jokoan. Alde batetik gaur Zumaiak, ia segundu bat San Juani. 10:18, 64 Zumaiak, San Juanek 10:19, 60, eunen. Baina kontua da, 4:48 altxorra zutela San Juan darrek, eta hori ederki kudeatu dutela gaurko honetan, eta gaurko garaipenari esker, Ibaikari ere postu bat jandiola Zumaia zerkapen nagusia. Zumaiak bigarren tokia, 21, 82, San Juanek baino 3 segundu terdi gehiago, eta gero Ibaika, eta bien artean 2 eunen. Orio guztira, 24 segundura izan da, gaurko honetan bederatzira, 16ra lehen jardunaldian, baina orduan San Juanen atzetik. Beraz, guztira, atzo eta gaurko diferentzia kontuan hartuta, 24 eta 88, emakumeen 4 traineruak 2 estropada egin eta gero, 25 segundutan izan dira, Ibon. Nik uste dut hori oso datu pozgarria dela eta emakumeen arraunarentzako ona. Gaur ikusi dugun bezalako estropadik ez dugu 7 urtean ikusi hemen, nabarmen gora datoz, eta gaur goi-mailako ikuskizuna ikusi dugu. Pentsa, 3 segundu terdian sartu dira San Juan, Zumaia eta Ibaika. Eta Zumaia eta Ibaikaren artean 2 euneneko besterik ez. Ontzi saltza ederra beti bezala Ibon Gaztañazpi. Bai, eta gero eta gehiago ura bera doa, eta oraindik mareak hiltzen ari dira, baina hor gero eta toki gutxia egongo da, denak egin gainetik ikusi behar. Eta erabaki zuten, bandera barruan ematea, eta nik uste dut horreituen eragozpenetakoa dela, toki gutxi dagoela. Baina ohitura mantendu behar da, Ibon. Hau jarri zutenean, denetarik entzun genuen, Uretan behintzat bandera, uretan bai. Kontua da, batzu nahiago dute portuan. Aruntzago edo barrua, hor dago diferentzia. Nik ez, eragozpena bakarra ikusten diot, hor zera handia dagoela. Ontzi saltza handia eta kanpoan toki gehiago dagoela. Trafiko ikaragarria dagoela, saltza handiegia. Hortxe dira protagonistak goian, eta berehala jasoko dute bandera. Hor Sara Gandara lankidea ere izango dugu, eta prest zaudenean Sara, eskatu itzalazek. Eta Zumaia ere, Mikel, nabarmen beti gora egin dute denboraldia, eta 3 segundu terdi eskasigatik, banderarik gabe geratu da. Pasaden astean estropada Nagorek berak esan da, ansiedade handiarekin da ibilizitela, orduan joan zitzaien, aurtengo Kontxa. Begira emakumeak unkiturik, banaka saria hartzen, etxerako oroigarria, eta patroiak Inder Paredesek hartuko du orain bandera, hortxe da, alkate jauna, Izagirre jauna, Donostiako alkatea, bandera garailen eskutan usteko pronto. Doktore askoa bandera. Imuxu patroiari. Pospozik daude. Bai, Sara. Hor da bandera. Zorionak San Juan. Aurrera, Sara. Saiatuko gara une batetik bestera protagonistaren bat edo beste ekartzen, momentuz eta ikusten ari zareten bezala, bandera astintzen ari da, ari zen Inder Paredes patroia, laster hitzein dugu arraunlari batekin. Ederki ba, hartu denbora, momentu hau ez diegu, kenduko, banaka bandera astintzea da
helburua haientzat, banaka eta binaka. Hori lan handitxan barra da, eta ibo. Azketan esaten dugu, kerten luzea duela honek, ez da zerratzko bezala, eta gainera bi alditatik tela doblea du, asko tiratzen du bera. Gero Donostiko armarria ere hor dotore bordatu dauka, ikusteak berak bandera errespeto ematen du. Bandera elegantea benetan, eta begira, hortxe dira San Juandik etorritako zale denak, gora batelerak, gora Pasai Donibane, arratsaldean ongi etorria 6:30, garaipen historikoa, gaurko honetan Arrosek hemen lorturikoa. Palmarezean 10 garaipen handi, arraun elkarte ezberdinekin eta baditu San Juanek, baina emakumentzat hau da Donostiako lehen bandera aurrera zara. Bai, hemen gaude Inder Paredes patroiarekin, lehenengo eta behin, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ikusi zaitugu, malkotan, barrezka, pozik, nola biztitzen da hau bezalako egun bat? Oindik anete sinisten, Super pozik, indegu, inbar genuna, eta bain disfrutatzea, jazta. Bigarren jardunaldi honetan bai parekotasuna ikusi dugu, lehendabiziko jardunaldian lotutako errentatxoari eutsi diozue, eta horri eskerrak, ezta? Bai. Zumaia gaur oso ondo, aurre hartu igu, baina oso ondo, disfrutatu egu pila bat. Inder, hau bezalako egun bat nola ospatuko duzue? Oain bazkarira eta gero 6:30 herrian rezimendua daukagu, da disfrutatzea. Nori eskaintzen diozu bandera hau? Nere entrenadoreari. Etxabe jauna pozik hartuko du hau, Bai. Bueno, segi gozatzera, eskerrik asko. Unkiturik, Inder, guztiz ulergarria, hori garaipena, historierako irudia dira hauek, jaun Andreok, eta hemen Euskaldunen bigarren garaipena, 7. edizioan, ia Zumaiak, aurten San Juanek. Nik uste dut ona dela arraunarentzat, bandera bat berri Pasaira joatea, San Juana kasu honetan, begira, historierako argazkia. Behon deiela, eta goza dezatela. Ederki, zorionak Pasai Donibaneri, zorionak San Juan darrei, gizonezkoen lehiak ere, gure arreta osoa merezi du, begira bien bitartean kaian, ongi etorria Zumaiarrei, gaurko garailei, gaur estropada bikaina egin dute, eta argi frogatu dute, iasko garailearen ohorea hemen uretan defendatzeko prest etorri direla, eta begira, Santa Clara uartean, hortxe, itxasargiaren aldamenean, haupa San Juan ikaragarri bat, lehendikan ere hor egon izan da hori askotan, Ibon. Bueno, bau da irudia, hemen Pasai Donibane nagusi, agintariekin, garaipen ederra lortu dute, zorionak emakume guztiei, San Juan, Zumaia 2, Ibaika 3, Orio 4, eta demoraldi paregabea eskaini diguten arraun elkarte guztietako ordezkariei. Jaun Andreok, tartetxo bat orain babesleentzat, eta berehala itzuliko gara, nola, emozioz beteta, zuzenean jarraitzeko, gizonezkoen lehia hau ere benetan mamitsua izango da eta.